Lehen izketan aditu da Maia eta biok, ba, liburuetan jakintza handia dago, ez? Inoiz baino informazio gehiago daukagu sendabelarren inguruan, asko etxetik jasotakoa ere badaukagu, baina egia da inoiz baino galdera gehiago ere badauzkagula, ez? Hau da, zenbat hartu, noiz, niretzat egokia ote da, bueno, asko dago hitz egiteko sendabelarren inguruan. Eta, bueno, nola hitzaldi batek muga bat eduki behar duen, ba, nik dozena bat aukeratu dut, eh? 12 aukeratu ditut, kotxea parkatuta honan entorrela ikusi dut beste 3-4 ez daudenak zerrenda hontan. Orduan, bueno, luzatu genezake gaia, eh? Saiatuko naiz ordu bete ordu eta 10ean bukatzen, edozein momentutan moztu eta galdetu, bukaeran tarte luzea utzi nahi dezuen galderei erantzuteko, eta arituko naiz 12 hauetaz. Orduan, bueno, beti daukagu arriskoa adarretatik joateko, baina bueno, bueltatzen gea, eh? Adarretik ez enborrea berriz. Eta, bueno, ba, uste dut hasi egingo naizela. Bai, ohar bat egin behar dut hasi aurretik, beti egoten da hitzaldietan kasu partikularrak atenditzeko gogoa, ez? Jendea egoten da berantzat nahi duna remedioa, eta, bueno, nik publikoan ezin ditut tratamenduak ipini, orduan hori bai garbi utzi nahiko nuke, ezin duela kasu partikular bat hemen jendaurrian atenditu, hori, ohar hori bakarrik egin behar dut. Orduan, bueno, ba, hasiko naiz Asuna aipatzen. Asuna ematen du ez gehala oso laguna, ez? Asunana. Hemen daukat lehortua nahita, eh? Ez dizuet berdetan pasako. Usted ez du laurkezpenik behar, baino Asunakin hasten naiz eta ematen du Asuna belartxar badala hemen, 12 hauetatik asko belartxarrak dira eta gustatzen zait esatea bide bazterreko belartxarrak diala. Hau da, non aurkituko dituzuen, ba, bide bazterretan. Eta belartxar kontzeptua, ba, oso zabaldua da. Azken urteetan badago jendea, ba, belartxarrik ez dagoela esaten ari dana, eta, bueno, ni ados nago horrekin. Belartxarra txarra da erabileraik ezagutzen ez diogun bitartean, ez? Orduan, ba, hemen baratzea daukana, kolorategia daukana edo Asuna ez du maite. Eta nik esan hori dut, ba, hobea degula Asuna lagun izatea, ba, ia deno daukagula Asunan beharra, ez? Asuna baratzan ongarri bada. Eta baratzan bezala guretzat, gure gorputzantzat ongarri bada. Ikusten dugu Asuna garbikari badala, diuretikoa da, eta gorputza garbitzeko erabili izan da, infusioak hartuz. Baina landare oso konplexua da Asuna. Asunan inguruan, bueno, nik zer esan, zenbat erabilera eta oraindik ere aurkitzen dizkiodan gauza berriak, ez? Landare konplexua esaten dugu naturopatian da fitoterapian, egin dezakelako funtzio bat, zeregin bat eta bere kontrakua. Eta hori oso bitxia da, hau da, izan daiteke mineral zaharrak gorputzetik kentzen dituen landare bat, eta aldi berean mineral berriak, bereak ematen dizkiguna, ez? Eta orduan hori nola egiten du, ba? Asuna oso landare inteligentea da. Nik uste zenbat aldiz saiatu gehan zenbat glifosato bota bote duen bazterretan, ez? Asunakin akabatzeko eta ez dugu lortu. Asunak hor segitzen du. Eta oso buru gogorra da, tematia da. Asunak daukan kaltzioa, ba oso kaltzio ederra da. Gorputzak oso errex xurgatzen duen kaltzioa. Eta hor gabiltza kaltziotan indartutako elikagaiak hoien bila, ez? Bueno, ba, nik ulertzen dut Asuna ez dela ensaladan jateko gauza bat, baina Asuna sikatu eta infusioak hartzea, ba, ideia ona da. Noski bere neurrian, norbaitek esate bai, ja, ni zora behauta tensioa jaizten dit, eta, bueno, ba, hor neurria ipintzea da, ez? Hemen Euskal Herrian 9 urnak egin izan ditugu, eta ni hoien oso zalea naiz. Asko defendatzea ditut, ba, 9 egunean belarrak hartzea. Asko esate jate ja, baina orduan beti ari ze belarrak hartzen, bueno, ber, beti ez, baina egia da, hilbera askotan, eta udaberri udazkenean asunakin egiten dian garbiketa horiek, ba, nik asko gomendatzen ditut. Hau baino gauza merkeagori gutxi izango da, eh? Eta gero, jende artista dago, ba, bai, utzi hor. Ba, tortilla egiten dituna, purea egiten duna, Asuna belardendatan saltzen da, jendeak garesti ordaintzen du, eta ez daki Asuna erosten ari dela. Badaude kaltzio suplemento ederrak, nik markak ezin ditut eman, baina Asuna hautsa dianak. Eta behiratze gauza errex, ez? Asuna moztu, lehortu, eta Asun osto horiek
ehotu, hauts bihurtu, eta hauts hori hartzen baldin badegu, ba, gorputza mineralizatzeko modu bikaina da. Orduan, ezurretako gaitza ditunak, ezurra ustura badunak, ba, hortxe dauka asuna botika moduan. Eta hori infusioan hartuta ez du egiten. Infusioak garbitu egiten du gorputza, gernu bideak batez ere, baino hautsak ikusten dugu gure ezurrak elikatzeitula. Ta gero askok esaten diatea, beira ilea daukat indartsuago, azkazalak indartsuago, ba, beira zure ezurrak ere ari dira indartzen orduan, ez? Eta hemen ematen du sakoneko lana denez, ezurrak elikatzea, ba, ja ez 9 urrenak, baizik 40 aldiak. Eta 40 aldiak ez orain jarri dizkigutenak bezalakoak, baizik 40 egunekoak. 40 egunean asun hauts hori egunean koilaraka txiki bat, ba, jatekoari bota, eta hori izan da modu bat ezurrei, ba, mineral gehigarri bat emateko. Ta bueno, kaltzioa aipatzen da, baina asunak ditu, ba, silizioa, manganesoa, 23 mineral ditu. Gorputzak 25 behar ditu, eh? Orduan, ustet, landare perfektua izatetik oso hurbil da, hola. Klaro, etzaigu gustatzen erre egiten dulako. Orduan, erretasun hori justu, da oso ederra, balio terapeutiko badu, eh? Gorputzatik histamina kentzeko. Eta hemen, ziur nago egongo da jendea alergia arazoak dituna, eta bere antihistaminikoa behar duna, ez? Bueno, basuna antihistaminiko natural bat da. Eta hortarako ere erabil dezakegu. Orduan, bueno, ikusten da, lan esparru ezberdinak ditu landare bat, konplexua da, aldi berean egin dezakelako gauza bat eta kontrakoa. Eta oso tematia, oso burugo gorra, gu nahiz eta saiatu asuna kentzen akabatzen, asuna hor dago. Eta horre ongo da. Eta gure baratza mineralez aberastuko duen bezala, gure gorputzakin berdein egin dezake. Orduan, ba, digoratzen naiz multivitaminikoak eta multimineralak eta iragartzen dianean, ez digute esaten zerekin egin da dagoen, eta alba da izen zientifikoak, kimikoak ikuste ditugu, baina printzipio aktibo horiek asunetik aislatutakoak dira. Nik gomendio bakarra ematen dut, eta da loretan, bueno, azitan dagonean, orain ikusten zaio, azi batzuri, azi pitxin bat, mesez orduan ez biltzeko. Azia daukanean, landarea ostoa ahulagoa izan ohi da. Eta nik osto ahulak ez nituzke erabili nahi. Orduan, azirik gabe eukiko dugu udaberrian, udan parte handi batean, baina guain, azia asko badauka, ba, itxaron, azi hori erori arte eta udazkenean aurrerago bildu. Hori bakarrik aholkatuko nuke, asunarekin. Bueno, bigarrena, azeri bustana, zuetako baten batek esango dio luki bustana ere, hemen adiera batzuk aipatze ditut, baina beste adiera batzuk ere badituzte noski, eh? Bueno, ba, ekarri ditut txiki-txiki hau eta beste biola luziak ikusteko orain nola dagoen, eta interesgarria da landarea ukitzia, eta ea ukitutakoan eskuan ze sensazio ematen dizuen, ez? Horrek ja pista batzuk ematen ditulako landare honenak. Landarea prehistoriatik omen daukagu hemen, eta lehen basoak osatze omen zituen, zuhaitza omen zen, fosiletan da ikusten da, badagola. Orduan, leku ezeetan, erreka ondoetan, leku laiotzetan jaiotzen da, eta orain ba, bere altura, bueno, garaienean egongo da. Hala ere, txikiak ari zaizkio inguruan jaiotzen da, garaiona da, hau ba, mozteko. Oso ezaguna egin da, hau, ba, argaltzeko dietatan diuretiko handi bat dalako. Honek potasio asko du, eta potasioa bada txixera gila, tensioa jaisten duen mineral bat. Sodio gehiagiakin arazoak daudenean, hau da gatz konsumo handia dagoenean, ba, potasioa ez da asko egoten, Platanoa jatea gomendatzei gute. Bueno, ba, hori azeri bustanak dauka, baina potasioaz gain silizioa, selenioa, hau da, gure dietan gehiegi ez dauden mineralak ditu. Gogorra da, ikusten baduzue ukitzeakoan, taktua metalikoa bezala da, ez? Erdoila ematen du, erdoildutako landarea. Bueno, ba, erdoil hori justu oksido mota bat da, Eta bere mineral presentzia adierazten du horrek. Orduan, hau bai da landare bat 5 minutu uretan infusioan eduki baino egosteak komeri dana, bestela ez dugu printzipio aktiborik lortuko ditugu baino gutxi. Orduan, komeri da egosi 5-10 minutuan eta uztea beste 5-10 minutuan mineral horiek behar dan bezala uretara pasatzeko. Bueno, hau ere
askok erabili izan dute azaleko gaitzetarako, giltzurrunetako gaitzetarako, gernubideetako infekzioak daudenean, likidoak orain ba udan, ez? Atxikitzen dianean, ba asko eta asko gaude hankak puztuta bukatzen duguna eguna, ez? Ba ondo etortzen zaigu hau hartzea, baina egia da tamainan hartu behar degula. Hau badalako neurri batetik aurrera, ba galdu egin dezakegu minerala eta gorputza desmineralizatu dezake konturatzerako. Orduan, epe luzea zeri deitzen dugu, ba hilabete bat baino gehiago egunero behintzat ez hartu, ez? Eta jende asko dago, hanik urteak daramatzat hartzen. Eta nola, urteak ezin dezu, urteetan ezin da hartu landare hau. Eta naldiak inbarko genituzke. Orduan, gorputzari mineral hori ematea eta aldi berean kentzea, asunak bezala ikusten da ba, lan komplexua dala, ez? Eta egiteko gai da landare hau. Orduan, ni gomendatzen dut hau ba, etxean edukitzea eta lehortu. Begira, kuriosoa da, landare hau berdetan, infusioa berdetan hartu ezkero, baditu alkaloide batzuk oso oso arriskutsuak eta giltzurrun bat gelditu egin dezake. Orduan, lehen amaieri esaten nion, ez? Ba, hemen toksikologia jakinen behar da. Hau da, naturalak dira, baina jakin behar da toksikologia. Eta berdetan, nik ikastarotan esan hori dut, ardie justeko berdetan dauden sendabelarrak, guk sikatuta hartzeko. Justu alkaloide hori, sikatzen bada, ez dago. Sekatze prozesuan, landare askok dituzten bai glukosidoak, alkaloidea justu, ba, arazoak sortu ditzaketen sustantzia horiek, printzipio aktibo horiek denak, lehortze prozesuak galduara ziten dizkio. Orduan landare seguru bihurtzen da, berdetan ez. Orduan, ba, usteet mojitoa ipintzen zaion menda bakarrik jardezakegula berdetan, beste guztia importantea da ondo sekatzea. Eta orain garai ona da sekatzeko. Sekatu niri gustatzen zait horizontalean lehortzea. Ramileteak eta oso politak dira, ez? Zabaitik zintzilik, baino ez da teknika ona. Hau da, ez zetasuna pilatzen zaio, hautsa. Bueno, idea romantiko bezala ondo dago, baina esango nizueke zabalean jarri eta lehortzea askoz praktikoagoa dela. Kuriosoa da asuna eta zeri gustana biak aldamenean askotan ikusten ditugula. Aldamenean jaiotzen, eta aldamenean ugaltzen da. Bueno, ba, bien batuketa, hau begira aritu ginen, bien artean zenbat mineral duten, ze proportziotan, ba, ikaragarria da, ze tandem dan, ez? Hau biak batera hartzea. Eta, nik askotan ikastaroten aipatzen dut, gauza badala uretan, beste badala oliotan, hau da, ze mediotan ari gea lanean, ez? Zein da soluglea, nora pasako ditugu printzipio aktiboak. Bueno, ba, uretan, infusiotan, haue biek, asunak eta zeribustanak duten lan hori, ospinetan ipiniko bagenu, ez dauka antzik. Eta hau da, ba, maier izaten dion, hauek begira noiztik ezagutzen ditudan, igual aurra nintzenetik, eta oraindik harritu egiten naiz, eta erabilera berriak ateratzen dizkiot. Orduan, haue biak lehortu, asuna eta zeribustana, eta ospinetan ipini ezkero, ospina alba da sagarrarena, sagardoarena, ospina argi bat, lehortu berriak, sartu, erdiraino, eta utziko bagenitu beratzen, ospinetan beratu, eraginen bertzaio, horri industriak dinamizazioa deitzen dio. Orduan, ipini molestatzen du leku batean, da akordau eragitea. Bueno, hori, hiru astean eduki, irabazi, eta ospina noski iluna geldituko da, ospinak desmineralizatu egiten du. Eta landareak ateratzen dituzu ontzitikola erreta baleude bezala, ez? Minerala ospinetara pasa da. Orduan, ospin hori mineraletan ikaragarria beratsa da. Eta orain garai hontan ba ensaladatan da, hain erreix erabil dezakegun ospina egin dezakegu soporte, bueno, ba beste botika hartzeko soporte bihurtu dezakegu. Eta goxoa da, erreixa da, merkea da eta interesgarria da mineral hori ematea. Hortzak zaintzeko, ezturrak zaintzeko, ileaz, kazalak, bueno, mineral gehigarri bat da, errexa. Eta ez duguna zertan pilulatan hartu, hain zuzen pilulatan, askotan, bi hauen hautsa izaten dalako. Parte berdea kentzen zaio, zuntzak kentzen zaizkio, baina bi hauen hautsa ari hartzen, ez. Orduan, bueno, ba, kapsula aurreztu dezakegu, ontziare bai, eta ospinetan etxean beratu. Bueno, nik horri etekina aterako nioke,
eta baldin baituzu zuen inguruan, ba, dudai gabe proposatzen dut. Eta gero probatuta jakiten da, askok esaten diate, ja hori ondo dago, baina nik infusioa nahiago dut, infusioakin hobeto nabil, ez? Bueno, ba, hori egin dezakezuen honena ez da Sendai Belarren liburuak erostea, da libreta bat erostea, eta libreta hortan apuntatzea, zer bildu dezuen, noiz, nun, zer egin dezuen horrekin, nola hartu dezuen, egin horren registro bat, eta hori da dagoen zuen libururik onena. Ez dezu erosiko hori baino erabilgarriago eta hobeagoa dan libururik, eh? Bueno, hirugarren aipatuko dut, norbaite badu aipatzekoik, azerei bustanarekin, ez? Bukaeran aizeate reservatzen galderak, egin gero, galderak. Bueno, ba, hirugarrena da Txikori Belarra, eta hau bada Sendai Belar bat, ba, nire burua moderatu inbar dut, honi buruz hitz egiterakoan. Beste biak batuta egin dezaketena, eta uste gauza gehiago egiten ditula. Eta Euskal Herrian dauzkagu zelaiak, eta hau batzutan harrigarria da, hormigoia besterik ez dagoen tokietan jaiotzen da, toki ezinezkoetan jaiotzen da, vertikalean, horizontalean, eta ustez mezu bat ematen digula, ez? Hain presente dago eta hain Sendai Belarrak ezagutzen ez ditun batek ere, igual bat esateko esaiozu eta askotan hau dauka memorian, ez? Bueno, ba, Sendai Belar hau aurten ustez bost erremedio berri egin ditu dala honekin eta bukatzen ez dan gai bada. Ustez monografiko bat eskaini beharko dio dala. Gure irakasleak esaten zuen Sendai Belar honek garbitzen dula ezker eskubi. Eta ezker eskubi, nik ordena aldatuko nioke, eskubidik hasten da gibela garbitzen, ondoren behazuna garbitzen du, barea garbitzen du eta pankrea ere indartu. Hortarako epe luzean hartu behar da. Eta askok Txixa Belarra deitzen diote. Kardabera, baitu beste izenak, baina Txixa Belarra. Bueno, ba, hau Txixa eragilea da. Eta giltzurrunak garbitu, indartu, baretu aldi berean egiteko gai da. Orduan, guk barruan ditugun digestioarekin, lotura duten organo funtsezkoak denak tratatzen ditu. Eta inun baldin badago, nahi batzutan eskatzen diate Sendai Belarrak gaztetzekoak eta hola, anti-aging da. Beti esateiet hori dala anti-aging. Eta hola, pixkat, ez dakit molestatu bezala egiten da jendea, nola hain ugaria dan, ba, ematen du, hori nola, hori nik kendu egiten dut baratzatik, eta ja, ba, hori da, dagoen Sendai Belarrik onena, gaztetzeko, azala, larrua azala gaztetzeko. Orduan, badago, austriarra den emakume bat, bueno, ja hil zen, berak badu liburu bat, bera oso kristaua zen, eta La Botika del Señor deitu zion liburuari, ba, hogei bat orrialde dedikatzen izkio liburu honi, eta ideia praktiko bat nik hartu nun, eta zen egunero bi hosto jatea, udaberri osoan. Orduan hori 80 egun dia, egunean bi hosto, gordin, eta ostotik ostora diferentzia dago neurrian, orduan zuen eskua hartu, eta zuen eskua baina handiagoa dan ostorik ez zenukete erabili behar. Orduan, hemen egin neurrian, norbaitek, ostoak ikusi nahi baituzue. Bueno, ostoiek dena batera jango banituen salada batean, hola, letxua baliz bezala prestatuta, ba, seguru kalte egingo lidakela. Erreakzioa handiegia izango litzateke. Eta gorputzak, infusioen aurrean askotan ez dauka babesik, baino jatean aurrean bai. Orduan, hau berdetan horrela janda, gainetik kenduko luke azkar, gehiegi denean. Bai, berako handi bat edo botaka hasita. Orduan, bueno, nik esan hori dut jan neurri txikian, lehortu ostoa, lehortu lorea eta lehortu sustraia. Eta goitik hasita bera Sendai Belarra dena denean medizinala, baina ezaugarri ezberdinekin, hau da, loreak dituen printzipio aktiboek ez daukate zer ikusirik ostoekin, eta ostoek daukatenak ez daukate zer ikusirik sustraiakin, bueno, ba, horra beraztasuna handia dago. Eta orain osto horiek dituzue lorerik ez dauka, orduan lorerik gabe dagoenean ostoa bera utzik, ostoa oso indartsua da, eta osto hau ahultzen hasiko da negua hurbildu ala, ba, orduan sustraiak atera ditzakegu. Sustraiak neguan indartzen kuten dialako lur azpian. Potentzia ezberdina du noski. Lorea xamurragoa da. Lorea badaude hainbat herrialde ez titan eta beste batzuk azukretan edukitzen dituzte beratzen.
eta gero janda oso goxuak dira. Bai, argazki oso politak ikustea Instagramen, eh? Jendeak hola kapatan jartzen ditu loreak, azukrea edo panela ipintzen du, usten du hori hilabete armarioan, eta hori dena fermentatu egiten da. Hemen fermentoetan esperientzia badukazue, ba, horren lorea fermentagarria da. Eta gero, hosto horiek ensaladan jatea oso erresa da. Nei gomendatzen dut, ba, eskutakada bat edo bi bildu, garbitu, eta euki frigorifikoan, hori zorroko ensalada jatea baino idea hobea da. Duan, taperrean hori eduki, eta ez supermerkatuan erositako ensalada. Eta hori jaten joan da, ikusten da ze lan antioksidatzailea egiten duen, ez? Eta bueno, aurten harrigarria izan da, ba, esteen inguruan produktu mikrobiota zaintzeko produktu berriak, eta nik hiru belarbendetan egiten dut lan, da ikusten dut ze nobedade etortzen dian, da nobedadeak ez dira izaten nobedadeak, izaten dira bori asuna, zeribustana, nunda ez dian atzerriko sendabelarrak, ba, hemengo sendabelarren ba, azpi produktuak dira. Ba, horren sustraiakin atera dituzte sobre zoragarri batzuk, eta inulina prebiotiko bat oso garestia, eta da txikori belarran sustraia, lehortua, eta txikitua eta hautsa egina. Eta hori zertarako da? Bueno, ba, hori da norberak dituen bakteria honak, horiek ugaltzeko. Eta inulina hori oso modan ari da jartzen. Jendea probiotikoekin batera hartzen du, eta ez daki, ba, hori Taraxacum officinale sustraia dela. Orduan, norberak etxean egin dezake noski baietz. Zopa bat egin dezakezue, eta jarri sustraian zati bat. Sustraiak oso luzeak izaten dira, prestatu zaitezte hori ateratzeko. Euria inondoren edo hasi, eten ingo dira, bestela, edo lurra ez hau bezin konpaktoa ez, hasi maldatan da hola tiraka, eta askotan harrituko zeate zuen besoan neurriko sustraiak aterako dituzuelako. Orduan hori garbitu ondo, bi euroan euro edo bi eurokoan txampona neurriko xerrak egin, eta hor daukazue mordo bat, eh? Noski mingotxa da, eta hau, ba, problema bat izaten da, ez ze gusto txar daukan. Ja, baina oso gusto txarra hartzen baldin badiozu, benetan, insistitu hor. Hau da, behasunak protesta ingo du. Zenbat eta mingotxagoa, orduan da, lan reaktiboagoa deitzeo guk, ez? Askok esate gate eske hori hartzen dut eta hoan gelditze zaitola tornila gusto bat. Bueno, ba, metalastunak kentzen ditu, kelante hon bat da. Eta hori ezin da edo zein mouz egin, ose, ezin da asko hartu ez, baina zopa bat ipinita ondo. Nik esperimentatu egiten dut, batzutan pasatzen naiz eta hori ezin da jan. Orduan, bueno, neurri txikian egin bazpare eta postreko kutsaradako neurri bat ondo dago litro bat entzat. Eta hori bada nahiko inulina edo almidoi prebiotiko. Eta ez duzu hori zertan erosi. Begira zenbat txikori belar dagoen bazterretan, ez? Eta sustrai hori ondo lehortzen da garbitu eta xerratu duta, eta etxean eduki dezakezue urte bete, bi urte. Ni ez nahi zen da belar zaharrak edukitzen oso zalea, behar dudanean nahi dut ondo egotea eta indartxo egotea. Orduan, ba, orain dela bost urte handaukat potean, ba, hori ez. Hori San Juan zuai bota eta bildu berria. Tal bada urtean urtekoa badaukazu, nik hori nahiago. Egun batean, benetan urgentziaz behar baldin badezu, indartxu egotea nahiko dezu. Bueno, orduan, honekin, ba, gaztetu eta barruak garbitu eta usteet, benetan gaixotasun degeneratibo askori ba, freno bat edo atzeratzeko modu bat daukagula, ez? Horregatik, honek adibidez, botika alopatiko askorekin interakzio handia egiten du. Ez da ondo eramaten. Hau hasten da lehenago, askoz lehenago lanean, eta beste botiken absorzioa galerazi edo mantxotu egiten du. Orduan, noski hartu behar badezu eta botikaren bat egunero behar baldin badezu zerbait tratatzeko, ba, jakinen behar da, elkarrera gina, kasu honetan. Bueno, urrengoa, hau oso ezaguna da, izen ezberdinak ditu, plantaina, hemen aziakin ekarri dut, plantaina luzea, plantilla belarra, batzuk espata belarra esaten diote, llantena, bueno, arrata emea, emeana osto bat aurkitu dut, askoz gutxiago dago, honek atentzio ematen dit, hemen ikasle batek esaten zian hau ere patriarkadua izango dela, porque arra askoz gehiago dago eta emea gutxiago. Tokian-tokian, aldatzen da baita.
Egia da gehiago ikertu dela harra eta erabilera gehiago atera izan zaiola, eh? Hemen badago, esan nahi dut, Bizkaialdean mantentzen da tradizio bat, jakimina handia sortzen diana neri, eta da santiretuena, zuek segur norbaitek ezagutzen dula hori, nik nahiko nuke hori ikustea, iruditzen zait, hemen hitzaldiari jarri diot, amabizen dabilar da hamaika tradizio, ba, herri honek dituen hamaika tradizioen artean dago, ba hori, txorkatil bihurritu bat, esgintze bat, horrekin sendatzea. Eta horrekin sendatzea oso modu berezian, ez? Eta hemen hasten dira, ba, bueno, batzuentzat ia magia izango da, beste batzuentzat ba, ikuspegi antropologiko bat egongo da. Bueno, nik sendabelarra begiratuta ikusten da horrek ligamentuak indartzen ditula. Orduan, ukenduak egiteko adibidez eta hemen norbaitek masajea ematen badu, ba hori jakingo du azalerako ba, bikaina da, baino tendoietarako ere bai. Eta aldi berean, arnasbidetarako erabiltzen da. Orduan, lehen esaten genuen baina nola denerako balio du, o, ba, ala dirudi ez. Eta beste batzuk tirita bezala erabiltzen dute. Plastikoan aurretik egiten zian zaurien ba, zainketak horrekin egiten zian. Eta nik baditut kasuak ezagutzen ditudanak, ba, hori urrirakinetan sartu eta zaurian gainean ipini, zauria sendatu, ez gaiztotu, ez inolako atentziorik behar izan, zauri oso larriak, eta tirita moduan erabiltzea. Eta horrekin, ba, osto luzeekin batez ere, ba, jendea oso abila, lortzen duna, ba, ondo lotzea, ondo batu, zauria, eta horrekin bakarrik sendatzea, eh? Ez ukendu, ez oxigenada, betadine, hori dena, hori gabe. Ez dakit plastikoan krisia, petrolioan krisia noiz iritsiko den, baina jakin behar ditugu gauza hauek. Zainketak eta bendajeak egiteko modua zan hau, ez? Eta aldi berean oso bitxila da, arnasbideetako nik beti begiratzen dut negua pasatzen denean zein den gehien saldudan jarabea, bueno, lehenengo hiruak podium hori begiratzen dugu, hornitzaileek emate dituzten datuak dira, ez? Eta zer daukan jarabe horrek? Bueno, ba, belardenetan saltzen dian 15-20 lehenengo jarabeetan denek hau daukate. Eta batzuk hau bakarrik daukate, bere izenean ere. Eta hau bakarrik ez ditan edukita edo infusioa eginda, ba, ja, bada arnasbidetako botika oso ona. Bat eta bestea, arra eta emea, biak. Eta ikusten da honek muzilagoa izeneko sustantzia badula, muzilago horrek garbitu, baretu, indartu egiten ditu arnasbideak. Bueno, ba, hori bera izan daiteke negurako tratamendu egokia. Eta ez da zertan gaixotu, hau da, asko hitz egin behar bada, edo sufritzen baldin badugu ahoa lehortzen zaigula, edo orain maskarellakin ere ba, zenbat eta zenbat jende dagoen, ez? Sufritzen ba, ahoa izorratzen ari zaienak, ahoa lehortzen zaienak. Bueno, ba, hori bada lubrikazio hon bat ematen duna. Eta aldi berean azala ere bai. Azala gorritua, azalean azkurea badago. Orain arte esan ditudanak, ba, hoiek badia San Juan ukendu egiteko erabiltzen dianak, zazpi belar ukendu egiteko erabiltzen dianak. Eta zazpi belar ukendu eskatzen zaio dena sendatzia. Hau da, ez da medikuntza diversifikatua zan garai batekoa. Produktu horrek baliozun kolpe batentzat, erredura batentzat, ziztada bat, zauri bat. Eta zitun sendabelarrak ba, hemen daudenak dira. Noski formulak aldatu egiten dira tokian tokian. Baina lau hauek, ba, askotan ikusiko ditugu. Eta hemen ba, liburu honekin, landare honekin ikusten da oraindik ere ari diala erabilera berriak ateratzen. Hain justu honen azitik ari dialako ateratzen hainbat zuntz eta hainbat albidoi, ba sukaldaritzan loditzeko, saltsak loditzeko. Eta ikusten da horrek ere eragin bat dula onuragarria esteetarako. Orduan kasu honetan plantago bata, bestea da, plantaina emea edo haundia deitzen zaiona, ba, horren aziak dira, ikertzen ari dianak eta aditibo alimentario bezala aterako da. Orduan, bueno, ikusten da oso aspaldiko zerbait, ez? Hau ere oso ugaria, ustet ugaritasunean lau goiko lauen zerrenda hortan, ba, hauek bazter guztietan ikus genitzakela. Eta justu ia urte guztian dauzkagu. Eta hau jaten duen jenderik ere bada, baina egia da bai, tamainan jan beharko genukela. Barruan ditugun ulzerak zaintzeko aproposa da.
eta nik jendea ikusi dut horretarako jaten duna. Hain justu animaliei begiratuta, animaliek barruan zauria dituztenean hau bereziki jaten dutelako. Eta gizakien ulzeratan ere badu bere eraginkortasuna. Bueno, hemen norbaiti egin diote santiretua inoiz, eduki du egin zeren bat, eta esperientzia ona? Bai, nire kasuen bai. Nire hartu hartu duzu gulera eta nintzen ekipoko eroia. Ze bat emadezetan zanean emagokiten zegoen eta irogunetan barriera horretan irten. Jo, behira. Behira, eh? Hori, esgintze zaharrak ere, eh? Santiretu zaharrak daudenean ere, ba, berdin-berdin du eraginkortasuna. Eta hau ba, bitxila da, ez? Justu lesio hauek ez dialako oso erreixak sendatzen. Eta hor, abildadea da, nola lotu nunbait landarea hau eta behira. Ni posten naiz hau mantentzea, ikusten dalako, ba, ondare, niretzat herri honen ondarean ba, azpimarratuko nuken zerbait da. Eh? Norbaitek, jakin nahi baldin badu gehiago, Bernard Betranek badu liburu bat, bestseller bat dana. Eta, bueno, ba, landare honen inguruan baditu ikerketak eginak. Eh? Urrengo biak, berbena eta pasmo belarra. Izango dira, jendeak bildur gehien diona, mito gehien dagona, baina aldi berean baita, nik ez dakitzen bat, ez ditut dinoiz zenbatu, baina batzuk badia, ba, esan diatenak ni bizirik nago berbenari esker, o ni bizirik nago pasmo belarrari esker. Eta hori egia da. Orduan, lehenengo berbenari buruz hitz egingo dut eta gero pasmo belarrari buruz. Bueno, berbena loretan dago orain, eta loretan dagoenean ba, ez da idea ona biltzea. Hau da, lorean ondoren hasia izango dulako eta hasi hortatik ugalduko da. Orduan, orain moztuta ba, ugaltzea ba, hori galera zingo diogu eta gutxiara zingo dugu. Orduan, ba, udaberri hasieran edo, bueno, ekaina, esaten da San Juan egunean berbena biltzen duna zoriontsua izango dela, badaude olako esaerak, eguniko onena dela hori, eh? Ukenduari ipintzen zaio, eta jende asko edukitzen du hau etxean urte guztian, baita ere zabaldu dago kongeladorean edukitzea. Lehen esaten nion amaiari egokitzen joan behar degula, ez? Lehengo jakintza hori gaur egungo beharretara, eta jende asko dago, ba, estarriko minetan eta anginak daudenean enplastua ipintzen duna, eta berdetan ez badu aurkitzen, ba, kongelatua edukitzen duna, eta berdin-berdin egiten du lan hori, eh? Honek atentzioa ematen dit. Lehorrak ere bai, eh? Orduan, egin beharko genuke udaberrian bilduta orain ez. Eh? Hala ere, uzten baldin badiogu lore horri bere bidea egiten eta hazia garatzen badu eta gero hazi hori erori hor segitzen du. Izotza hasi arte, bueno, ba, hor moztu halko genuke eta bildu eta etxean eduki. Eh? Berbenaren kasuan, beldurra esan dut, ba, badialako bi sendabelarrauek batez ere pasmo belarra, baino berbenarekin ere bai, jendeak kanpo erabileran ba, ezagutzen du eta estimatzen du, hau da badakien plastuak egiten, badaki ukenduak egiten berbenarekin, baina ez da usartzen hartzera. Eta, bueno, esperientzia txarrak badaude eta asko gainea. Orduan, zer da olako beldurra diona jendeak ez berbenarekin? Ba, sendabelarrauek revulsiboak dira, hau da, infekzioa baldin badago, sukarra badago, edo barruan gaiztututako ba, zerbait badago edo prozesu infekzioso bat, berbenari ez dio inporta zuk ze gaizki pasako duzun. Hau da, zorabiatu egingo zean, ondo eza emango dizun, hori dana, esaten dugu sendabelarrauek ez diala brometan ibiltzen, berak egin behar duna egiten du. Orduan, gure kontroletik kanpo gelditzen da hori. Noski, neurria dauka, eta hauetan neurria da asko txikiagoa. Baina neurri txiki hori ezagututa, ba, sekulako niretzat altxorra da. Hain justu, ba, oso gaizki, batzuk esan dideni, hilo bizi egona izenean bakarrek hartu dut, eta hori esan dianean ba, bizirik da, atera zalako, ez? Orduan, hau ezin da hartu hilabete edo bere neurri asko txikiagoa da, ez? Aste bete, bueno, arnazbidetako gaixotasunetan adibidez, aste bete baino gehiago ez da hartu izan. Eta askok, bera ondarrun pleura bedarra deitzen diote, ba, arnazbidea garbitzen ditu, pleura garbitzen du. Pleura birika biltzen duen mintz bat da. Bueno, ba, ikusten dugu hiru egunean hartu izan dela.
hiru eguneko garbiketa ba, epeak badago jendea hilero egiten dituna. Eta askotan aipatzen dut emakumeak hilekoa dunean hor hartzea dela onena. Hain justu odoljarioan bidez garbitzen dulako berbenak. Noski, ez da posible goizean berbena hartuta lanera joatea eta hola eguna normal joatea. Hori zaila da. Hobea da falondoren hartu eta gero lotara joatea, eh? Sedante handi bat da aldi berean. Orduan min neuralgikoa dagoenean, adibidez ziatikako min bat eduki badezue, fuertea edo kalamre handiak, ez? Bueno, ba, berbena hori espasmo handi horiek gelditzeko gai da. Orduan hortarako oliotan beratzen da. Oliba oliotan maria bainuan beratzen baldin badezue, hori berbena olioa da, eta berbena olio hori urtebetean ondo egoten da. Eta hori min handia dagoenean igurtzita, ba, ikusten da analgesiko handia dela. Eta noski ukendua, egin daiteke berbenakin bakarrik, eh? Inongo arazori gabe, oliotan beratuta, eh? Oliba oliotan adibidez. Eta hartuta, ba, gauean hartu ezkero, tensioa jaisten bazaigu edo glukosa jaisten bazaigu, ez da alako sustorik izango, lo gaudelako, eta injustu sedazio efektu hori ondo dator, asko hartze dute urduri daudenean, eta berbenak badu burua lasaitzeko gaitasun hori ere. Orduan, bueno, nire aholku askotan izaten da, ba, etxe iritsi dakoan hartu, eta gero egon zaitez etxean, baina igartzen duzu burua gero eta geldoago ari zaizula funtzionatzen, ez? Orduan, bueno, hori interesgarria da. Eta infekzio handia daudenean eta sukarra dagoenean, ba, hor gehiago hartu dezakegu, baina geldirik egotea da baldintza. Ni aurrera eta atzera baldin baina bilo ozeregin asko baditut, ez da ideia ona berbena asko hartzea. Eh? Bueno, ikusten dugu, honek, enplastoa izan dula erremedio ezagunena, gero ukendua, baina hartu, jende asko jakin du nola hartu eta noiz hartu, ze egoeratan, ze gaixotasunetan, honen inguruan ez dagoena da liburuetako literatura asko, baina gero batez ere adineko jendeari galdetzen hasi eta ikusten duzu ba, oso egoera eta osasun arazo ezberdinen aurren erabili izan dela eta jakintza oso zehatza dela. Askok esaten diatenen eske ahozago pasatako gauza hauek ez dira oso ziurrak eta ba, ez nago bat ere ados. Liburuetako gauzak ez dira izaten ziurrak. Ahozago transmitututako jakintza pila badago berbenan inguruan, erabat zehatza dana, erabat ziurra dana, eta horrez dut istripurik ikusten. Istripuak ikuste ditut, ba, Google jaunak esandako aholkuak bete ditun batek, adiez berbetan hartu du lako, fuerteagoa izateko, edo litro bat hartu du, eta karo, ospitalean bukatu du. Orduan hau ere da, beste adibide bat, ba, ba oso naturala da, bain dudare gabe, baina ez ba ez ondo erabiltzen, ba, kontuan izan hori, onerako bezala, txarrerako gaitasun hori daukala. Orduan, hemen bai, ba, ondo erabiltzea eta informazioa zehatza izatea importantea da. Dosiak kalkulatzen ditugunean, nik batzu izaten diet atximurkada bat hartzeko. Eta hori oso gutxi da, esaten duzu baino, honek zer egingo dit, ez? Bueno, hori oso gutxi da, baina hori eraginkorra da. Eta hori hiru egunean jarraian hartuta, ba, ja, igual zuk behar dezun guztia da, ez duzu gehiago behar. Eta okerrago bazaude, ba, orduan hartuko duzu gehiago, ez? Baina ez hasi bada espada asko hartzen. Utzi asko hartze hori gaizki gaudenerako. Hau saltzea legala da. Urrengoa saltzea, pasmobelarra saltzea ez da legala. Eta, bueno, pasako dut, hasi eta guzti, hainaiz pasatzen hauek, gero norbaitek eraman nahi baditu, hemen egongo dira, eta justu hau atera detorrela haziekin, gero hazi hauek eraman da, oso erresa da ugaltzea. Orduan, ikusten baldin baduzue berbena edo pasmobelarra, ba, zuen hirietan edo espaloi batean, da asko esate jatea, ja, baina hor ezin dut bildu hori. Justu, ba, industrialdean ikusten ditu jendeak sendabelarrak, eta nola erabiliko ditut ba industrialdeko belarrak, ez? Bueno, ez erabili infusiotarako, baina hasitan daudenean, moztu, eraman zuri komeni zaizun baratzara, urtura, lorategira, botaan hasiak. Eta han jaioko da. Orduan, han jaiotzen denean, eskura daukazu, ezagutzen duzu, eta ugaltzen ari zea aldi berean. Orduan, hori egin dezakegu. Leku aldatzea deitzen dut. Eta ez da bate gaizki. Hau, justu, ba, errepide ondoetan, industrializatutako tokietan,
asko, asko, ugaria da, pasmo belarra. Lore urdinare badu, baina ez da hain ohiko Euskal Herrian. Lore gorria du hau askoz gehiago ikusten da. Zerrenda hontan bakarra da saltzea debekatua dagona. Hau bitxia da, 86an ateratako agindu ministerial bada, eta pasmo belarraren komerzializazioa eta beste sendabelarra askorena debekatzen du. Eta debekatzen du, ba, esanaz ikaragarri toksikoa dela. Ez da denbora asko ari nintzala irakurtzen ba, influencer bati ze arriskutsua zen, eta ikaragarrizko, bueno, ematezun informazioa hola bildurgarria zen, eta hurbiltzeak ere beldurra ematen zuen. Orduan hemen nik beti esaten dut Euskal Herrian gaude eta pasmo belarra oso erabilia da. Orduan hemen bai liburu askotan badago botaniko katalan batek egindako liburu hola enziklopediko bat, Pio Fontikerrek egindako liburu bat Dioskori ez renovado. Bueno, liburu hortan ez dator pasmo belarrik. Eta liburu hori ematen du jakintza guztia hor dagola, ez? Ba, gizon horrek ez du sartu pasmo belarra. Ez dagolako Katalunian? Ez dalako ausartu. Ez dalako ausartu erabilerak hor sartzea. Orduan, eta hemen nola ausartzen geha, ba, ez? Bueno, ba, ausartzen geha injustu, ba, herri tradizioan oso erabile dalako, oso ezaguna dalako, eta hau jendea badakilako ongi nola erabile. Orduan, nik insistitu egingo nuke, eukin behar da etxean, eta opa dizuet inoiz ez erabiltzea. Baino edukin behar da. Niretzat, baldin badaukagu egoera askok, kontatzen diate, baitut ikastarota etortzen dian erizainak eta emaginak eta iskutuan trafikatzen dela pasmo belarrekin ospitaleetan. Bai, bai, eta bereiek dia batzutan lehenengoak, termoan ura edo infusioara man ordez hori eramateutenak eta han ibiltzen dianak trafikatzen bezala iskutuan, ez, pasmo belarrekin. Orduan, pasmoa, zornea, sistema linfatikoa da, odola da, eta da infekzioa. Eta gaur egun ematen du antibiotikoak daudenetik, ez, hori ez dela arazo bat, hau da, gaur egun zauriak egin da, lehen zaurietatik hiltzen zen jendea. Eta ematen du, ba, gaur egun sepsi asko zobea daukagula, eta antibiotikoa duzkagula, ez degula behar, ez? Baina ez da egia, eta antibiotiko horiek arazoak emango dizkigute, resistentzia handia ari gea garatzen, eta eritxiko da momentu bat antibiotikoek eragin kortasuna galduko dutenak, ez? Eta hor segiko du pasmo belarrak. Hau da, pasmo belarra karlista datan erabilizan asko, hor badaude bere garaian jasotako dokumentuak nola erabilizan, eta gaur egunean erabilgarria da, eta izango da gerora ere. Orduan, zer da kontuan eduki behar duguna? Bolatxo horiek, oso politak dira, baina bolatxo horiek toksikoak dira. Bai berdeetan, bai lehorretan. Orduan, asko esaten diate ja, baina arriskutsua da eta toksikoa da, bai noski toksikoa dela. Baina pozoina dosiak egiten du. Orduan, dosia ezagutzen badezu, pozoin hori nola erabili jakinda, ba, gorputzari asko lagundu aldiozu, ez? Eta, ba, konsiente naiz, pozoin bat erabiltzen ari naizela, Orduan, asteko eta behin, azio horiek beti kendu. Eta lan hori egin nahi ez badezue, ba, udaberrian bildu. Martxoan, apirilean, ez dauka azirik, orain dauka azia. Eta azio horiek, orain kentzen dizkiogunak, ez, bolatxo horiek, ba, ez bota zakarretara, bota lurrera. Hor ere, zabaldu ingo dugu azio hori, eta gero badakiztu, nun jaioko dan pasmo belarra, ez? Zuk azia utzi dezun toki hortan jaioko da. Orduan, honen txortena, ostoa, lorea da erabiltzen deguna, eta infusioak, esango nuke, minimalistak diala. Osea, landare oso gutxi jartzen da. Eta ur hori askok egiten dute beste hainbeste urekin ba, disolbatu, 150ean edan. Hau da, nik prestatzen badet, 100 mililitro edo 150 postreko koiara txiki bat, eta ez tontorra egin da, hori lehorra jartzen badet, 5 minutuan tapatuta utzi, ura irakin da botata, eta hori irabazi ondoren, askotan beste hainbeste ur botatzen jo jendeak. Eta hori niretzat kuriosoa da, horrela lan egitea, ez da beste sendabelarrik ezagutzen, horrela lan egiten duna. Bueno, hau erabiltzen da, mantxoago joan dadin, ez da egin izan ba, olako astora garria, ez gorputza asko astora dezake. Orduan, bueno, ba, ikusten da oso ahulak, ahulduta dauden personetan kontuzibilu behar dela,
Baina egia da, nola hartzen dan, baldin badakigu batipat gaixotasun infekziosoak, kutsakorrak, pistak ematen nahi naiz, eh? Airetik transmititzen dianak, bla bla. Bueno, ba, pasmo belarra oso ondo doa. Eta hartzen da hiru egunez. Hiru egun ez gehiago. Hiru egun baino zenbatero. Bueno, ba, igual astero, gaixo bat zaude. Hiru egun horietan, esate bai jazu, ostra, bigarrenean zizko indanago eta infusionen gatik da. Egunean bakarra, eh? Bueno, ba, hartu egun bat bai bestea ez. Ola, txanda gainez. Baina hartu hiru egunean. Eta erabat guelte eman arte. Eta gero, prestatu egin behar dugu, ba, txixa izatea ez dakize koloretakoa, edo izardi usaina beldurtzekoa, hau da, seinaleak ematen ditu. Eta hori da interesgarria. Zauri baten gainean ipinita, zauri ikaragarriak, zauri zirugian, zauriak, sendatzen ez dian zauriak, ola, badago, oin diabetiko esaten zaiona ere, llagak eta sendatze ez dian gauzak, ja, etxita daun jendea, pasmo belarrak sendatzen du. Oso oso zikatrizantea da, ikaragarri, berben ere bai. Baina azpian infekzioa badago, zauria egiten du zabaldu. Eta ireki. Orduan, badago jendea, faltsuan edo gaizki itxitako zauri bat, gainean infusioa ipini, infusioa, trapu batean bustita, eh? Eta zauria zabaldu egin zaion. Eta horri jendea beldurra jo baina nola, zauria itxita, zegon hau pilotariak eta erabili izan dute asko, eskuetan izate dituzten odol bilduak eta tratatzeko, eta zauria lehertu egiten da. Eta hasten da, esate dute bai, likido hori bat botatzen ari da. Bai, bai, hori da. Pasmoa, bai, zornea, gesala, jariatu egiten du. Eta momentu batean odol garbia ateratzen da, eta hor berehala zikatrizatzen hasten da. Hori egiten du, berbenak eta pasmo belarrak. Orduan, ba, zesango izuet, ospitalean badago jendea, ziur momentu honetan badagola norbait, protesi bat jarri diotena eta hogeita piku puntu dauzkana, eta eskutuan norbaitek eraman diona pasmo belarra termoan, eta jarri diona gasak bustita, eta hori ari zaiona bere lana egiten. Eta ba, gaur egunean badaude estafilokokoak, eta badaude bakteria multiresistenteak, eta esaten da, ospital giroko bakteria multiresistenteak, eta dirudinez etxaia bakteriak izango dira etorkizunean. Bueno, ba, hau bakteriofago handi bada. Orduan, bueno, ba, holako bakteriekin arazoak baldin baditugu hartu beharko genuke ere, eh? Eta zu asko ahultze bazaitu, ba, saietu atxeden hartzen. Baina gerra bat egiten ari da. Eta kontemplazio hori gabeko gerra bat egiten ari da. Hau Silvia Kerretak dauka liburu bat, eta beak Iruñan hau ikertu du laborategian, eta ikusten da ze bakteria mota hiltzen dituen, nola estabilizatzen duen produktua, eta berak estraktuak egiten ditu honekin ikerketarako. Eta zena berar hau ikertzen ari da jendea, ba, giro unibertsitarioan, ez komerzializatzeko helburuakin, ba, beldurra handia dagoelako honen inguruan, ez? Noski, zein da arazoa, ba, nik ez baldin badakit azia toksikoa dela, ez badakit berdetan toksikoa dela, ba, nire fede on guztiakin, eh? Ardezaket hori, onere bildur guztiakin, ardezaket hori oain dagoen bezala, eta nire giltzurrunek ez jasan, ez? Eta giltzurrun bat galdu dezaket, sor diezaioken lanaren gatik. Eta hori hola da. Orduan, bueno, ba, prebentzio neurriak ezagututa eta dosi seguruak ezagututa, nik jendea animatzen dut eukitzera. Eta gauza txikiak baituzue, hauan agin bat kendu eta zauria handi bat, eta horri buelta eman ezinik ari galdin baseate, ba, haua garbitzeko erabili. Egin infusioa estragatu, baina erabili haua garbitzeko. Eta ikaragarria da, ze lan egiten du. Orduan, bueno, ba, baditu erabilera, kanpo erabilera bezala eta ahoko erabilera ba, seguruak, hasi zaitezketenak horiek praktikan jartzen, ez? Ahoan ere badaukagu komunitate bakteriano bat, esaten da ez dena batzutan oso ona, ez? Ahoan garbitasuna ez da hon nonbait zepiloa eta hortzetako oreak bakarrik ez du biten. Bueno, ba, sendabelarrak erabil daitezke horretarako. Ta hau bada, ahorako erabil daiteken sendabelar bat. Bueno, zaingorria, zaina gorria ditu. Hau, euskeraz gustatzen zaite esatea, gaztelerez Geranio de San Roberto, nire ez dit ezer esaten horrek, baina zaina gorriak ikusten dizkio danean, ba, ikusten da zain gorria dela hori. Eta zain gorri horiek, dira gure gorputzeko zain gorriak, nunbait. Zain gorri txikiak. Orduan, ba, hau, zirkulazio txiki hori, adiez begietako zainak, edo
hemen masailetan gorritzen dian zain fin hauek, hanketako zain txiki hoiek, bueno, ba, zain hoiek indartzeko da. Eta, bueno, sendabelar oso xumea da, hau ere oso ugaria da, baina nik ukenduetan eta gomendatzen dut erabiltzea, azala bereziki, azalan zirkulazioa hobetzen dulako. Orduan, hau ba, gaztetu nahi duen horrek ere, ba, erabil dezake. Bere azalaren mikrozirkulazioa indartzeak, ba, azala hobetzea esan nahi duelako. Orduan, bueno, ba, laborategiren batek ekarriko baligu oso garestik krema batean sinistu behingo genuke. Baina horren faltan, ba, jakin ja egiten dula hori. Nik gomendatzen dut hau erromeroakin nahastea. Hemen ekarri eta erromeroa, ba, erromeroa eta zaingorria biak batera olio batean beratuta adibidez, horrek arazo zirkulatorioak tratatzen ditu oso oso ondo. Hanketako nekea eta, bueno, odolaren gelditasun hori, ez? Odolaren pasoa ezin, ba, ezin danean behar den bezala egin, ba, hortarako egokia da. Eta bai kanpo erabileran eta baita barne erabileran ere. Barruan zain txikiak lehartzen dianean ere, ikusten da, horiek izteko, horiek indartzeko lana daukala. Orduan, ba, hau bada kolore pigmentu gorri horrek ematen diona, perrexilan antza du, loreak geranio txiki bat irudi. Bueno, ba, hau bere hori, xumetasun hortan, ba, erabilera handikoa da, batez ere zainak eta odolaren, ba, zainetako arazoak eta odoleko gaixotasunak daudenean. Odol jarioak daudenean, honen infusioak dira ederrak, bai ahoko odol jarietarako, barruko odol jarioetarako, sudurreko odol jarioetan, nik jendea ikusi eta ostoa txikituta sudurrean sartzen odol jarioa gelditzeko, baina baita ur hori, infusio hori, ba, esnifatzen ere gelditzeko odol jarioa, eta gelditzen da. Hori, landarea astringente egiten dute, hau da, itxi egiten dituzte, dilatatuta dauden zain horiek denak bere tokira ekartzen dituzte txikituz. Eta niri funtzio hori ba gustatzen zait, batez ere hau ba, alde guztietan zuek uste baituzue tiesto batzuk ezer gabe urte batzutan, bi hiru urtetan, ia seguru jaioko da. Ikusten da, zenbat eta abandonatuago toki bat, orduan da zain gorri gehiago dago. Eta hau ere horizontal eta vertikalean, hormatan eta asko jaiotzen da. Zenbat, uste, aberastasun handiena eskombreratan dagoela. Ez da oso elegantea hori esatea, baina egia da. Gizakiak gehien abandonatzen dituen tokietan dago aberastasuna. Eta hor, ba, zu askotan saiatzen zea kultibatzen eta lorontzian aberra hasitzen zaizun da, ez da horrela. Eta gero edozein hormatan handiagoa dago. Orduan, bueno, ba, nik hor bilduko nuke edozein garaitan txortena, ostoa, lorea dena da, printzipio aktibotan aberatsa. Bueno, egur belarra. Hau, honan entorrela ikusi dut bi hiru tokitan, eta markatzen du uraren bidea. Egur belarra edo erreka belarra dau. Bai. Zut horri galdera bat dauela. Bai. Bai. Bai, barizetarako flebitisa tratatzeko, armiarma baskularrak esaten zaiena, kuperosia hori dena, bai, bai, dudari gabe. Ba, olioetan berotu, erromeroa eta zaingorria bilak, kopuru berean, nik jarriko nuke olioaren erdia, volumenean, ez nituzke pixatuko. Ba, litro bat olio ipintzen badezu, erdia hartu dezatela bi landare hauek. Txortoen, osto, lore, bai erromeroa eta bai zaingorria. Eta hori berotu, maria bainoan, ez zu zuzenean. Zuzenean zutan ipinita erre egiten da. Olio oksidatzen da, hori etzai gustatzen. Aldiz, zeharka egiten badezu, beste ontzi bat azpian urarekin ipinita, sua zeharka iristen zaio beroa. Eta hori sua beagoa da. Orduan, ordu erdi, gehienez ordu bete, eraginez hor ba, egin, oliotara pasako dira propietateak, eta gero utzi gau guztian beratzen bertan. Ez ipini taparik, kondensatu ingo da lurruna eta lurruna eror daiteke oliotara, orduan utzi dagoen bezalaxe, eta goizean iragazi. Eta hori botila ilun batean jasotzen badezu tapa hermetiko batekin, edo ondo izten den tapa batekin, urte bete bi urtean ondo daukazu olio hori. Eta olio horrekin ukendu egin daiteke, zuzenean igurtzi daiteke, eta hori bada bari zentzat tratamendua. Bai. Bai. Zer, nizan
kontari berbena eta pasmo bera baitan ez dikoan jarte esan dago dara gordini jalitke? Gordini jalitezke asuna, zeribustana, ez da oso goxua egia esan. Txikori belarra bai, plantilla belarra bai jan daiteke, bai, jan ditzakezu. Berbena pasmo belarra ez jan. Eta gero jateak ere dauka zure digestio aparatua nola dagoen. Jaten dezun lehenengo aldian berako handiak emate baizu edo goragalia, hori ja seinale bada ez dala egokia gordinik jatea. Eta gordinik jatean tratamendu aitea zailagoa da. Erresago kontrolatzen dugu infusio bat, uretara pasatzen dian printzipio aktiboak aste bete bat, bi aste, o sintomak desagertu arte, baina janda zailagoa da. Bideak ezberdinak dira. Batean liserik eta aparatuakin behar du askoz lan handiagoa, bestean giltzurrunek egiten dute lana. Eta berez jangarriak bai, nidak idala, hau denak dira jangarriak, ba, berbena eta pasmo belarrak enduta bai. Bueno, urrengo hau egur belarra, askok nahaztu egiten dute beste landarei inbaditzaile batekin. Beste landarei inbaditzaile horrek usain handia du. Hau errekan, erreka bazterretan ikusten da, eta oraintxe dago hola dena loratuta. Punta goraino lorean garatzen ari zaio. Eta lore horiek, erabat lehortuta gaudenean hola kolpeak eman, eta askatu egiten zaizkio, bueno, ba, askatzen dian loretxo horiek, lore roxa, fuksia erako horiek, horiek dira botikatarako erabiltzen dianak. Hau saldu egiten da, belarden datan, honen estraktoak saltzen dira, honen pilulak, hau farmazian ere badago, eta izen komertzialak esango banitu ezagutuko zenukete azkar. Hau da, atzerrira joaten zeatenean da berakoa izan badezute, berakoa tratatzeko emat dituzten pilula horiek, bueno, ba, askok eta askok hau daukate. Orduan, hau da, este lodian ondeste antzat, este emeari lan gutxi egin araztai baino, este lodiari asko. Eta honekin, azken urteetan, desenteari geha lan egiten, bueno, ba, ikusten da, liseriketa aparatuko gaitz gehiago daudela azken urteetan. Ba, ultzera sortzen duen kolitisa, edo kron gaitza, edo ondesteko narritadurak, digestion arazoak, baino baita ere ja arazo larriak, ez? Orduan, jario hori eta beherakoa gelditzeko, ba, interesgarria da landare hau. Izugarri aberatsa da hainbat sustantziatan, taninoetan, eta egiten du estearen uzkurdura geldiarazten du. Esteak ematen dituen kolpe horiek, espasmo horiek gelditzen ditu. Orduan, zuetako norbaitek badu gaitz hori edo ezagutzen badu, badaki ze gaizki pasatzen da, nola sufritzen da, ez? Hori ezin da kontrolatu, espasmo hori, bueno, ba, landare hau bada hortarako gai, eh? Noski, idorreria daukan pertsonak hori beste estremoko arazoa da ezin du hartu, inola ere, areagotu ingo liokelako arazo hori. Orduan, hau ba, intoxikazio bat izan badegu, eta, bueno, ba, berakoak bere neurria dauka, ez, ba, bi hiru egun, baina, ba, bi hiru astean berakoa baldin badukagu, ba, ederra da, erabiltzea, tratamendu ona da, eta esteari asko laguntzen dio. Eta ikusten da, baditu lain bat gai, ondestea ondo egoteko importanteak. Eta botika komplexua dago ere, baina justu liserekita aparatuan azken atal honentzat. Ematen du atal honentzat bakarrik. Hau, Gabriel Vázquez Molinak baditu liburuak sendabelarrenak eta ni bere hitzaldita joan dakoan da beti eramaten du, uste asko maite dula. Eta beti aipatzen du hau, gaitzik ez daukan pertsona batek hartu beharko lukela astean behin esaten du berak. Eta nire esperientzia da, astean behin hartuko nukela kamamilakin nahaztuta. Kamamila gero aipatuko dut, kamamila eta egur belarra elkarrekin hartuta, ba, liserik eta aparatuari egiten zaio, ba, tratamendu oso interesgarria, batez ere ondesteari. Eta, bueno, hemen elikadura ohiturak daude, baina estresa ere badago, eta badaude faktore asko, ez, gaitz hauetan lotura dutenak, orduan, nik esan hori dut, ba, ez da bola gaizki terrenoa indartzea. Eta honek, este honen, estearen azken zati honen terreno hori berezeki indartu egiten du. Orduan, bueno, erresa da, orain daukagu, moztea ikusi behar dezuen nun moztu, kutsadura iturburuak nun dauden jakin behar dezue, eta bestela jakin behar belardendetan salgai badagola. Ez ba ez zue aurkitzen leku seguru bat, baina hau, ba, ur korronteak eta errekastuak eta jaiotzen dian iturburuetan bueltan ere egoten da, eta askotan
ez da urik ikusten, baina sakonean azpian ura dagola adierazten du. Hau da, zelai batean egon daiteke erdi-erdian, bueno, ba, hori bada adierazle hor azpian ura ari dela mugitzen. Eh? Eta Euskal Herrian asko daukagu, eta bueno, nik erabili egingo nuke beharra baldin badauka etortarako, baina erabiliko nuke aurre zaintza egiteko, prebentzio egiteko baita ere. Norbaitek hemen erabilerai badu, honekin, ezagutzen dezute, egur belarra, erreka belarra, ez? Koliko bedarra, bale, behira, bai, hori da, justu hori da, espasmoa, kolikoa, uzkurdura horiek oso mingarriak izan daitezkenak, horiek baretzen ditu. Eta horiekin sufritzen duen nerviosistema, estearen bueltako nerviosistema hori baretu, orduan, bueno, ba, abantaila handia da hori. Eh? Bueno, bai. Eta krona, jo, ba, krona hasi hartzen, hasi egunean bat hartzen, ikusi nahikoa dan. Hor ikusten da jan ondoren dala hobea, jan aurretik baino, hasi daiteke gozaldu ondoren hartzen, ikusi behar da bi dosi behar ditun, ikusi behar da hiru dosi behar ditun, ikusi behar da askotan sendabelarrak ezkonduin behar izaten dira. Hau da, hemen nik amamilakin ezkondu dut. Eta batzutan beste bat ipini behar diogu. Orduan, hor gaixotasuna kronikoa bada, ikusi behar da epe luzera lan egiteko ze baliabide behar ditun pertsona horrek. Batzutan ez da sendabelar batekin nahikoa, ikusi behar da elkarreragin bat lortu behar degula. Sinergia bat sendabelar ezberdinen artean, eta egin epe luzeko formulazio bat. Saiatuz aldan gutxien hartzen baita, ez agortzeko. Iristen delako habituazioa garatzen den puntu bat, eta gorputza jarri egiten da hortara, eta gero eta dosi gehiago eskatzen du. Horregatik egiten dira 9 urrenak, 40 aldiak, hau da, eten bat egiteko ez. Baina kron gaitza badago eten bat ezin da egin. Orduan, komplexua da, baina egin daiteke. Oinarri bezala hartuta, eta honen bueltan sendabelar gehiago ipiniko liake. Bai. Bueno, erromero hartu izan dezu infusiotan, badezu eiturarik. Bueno, ba, erromeroa da antioxidatzaileetan eta oksidatzea da bizitzea. Ze abiaduratan bizitzeaten gehiago oksidatzen da gorputza. Bueno, ba, ezagutzen dudan antioxidatzailerik onenetakoa. Hau, Japonian bizidan batek esan zidan, eta bializian informazioa, Japonian nola publizitatzen zuten, ba, ze gauza zoragarri zan, ez? Erromeroa, ba, baten du Europan landare miragarri bat da, izugarri indartsu egiten gaitu, izugarri azkarra, memoria indartzen du, gaztetu egiten gaitu, odolan mugimendua, zirkulazioa. Bueno, zerrenda ikaragarria zen, eta konturatu nintzen, horrek, zerrenda horrek, hemen ez dula balio. Hemen gauza berak esan behar dira te berdearekin. Hau da, sinistu behar dugu te berdea zoragarria dela, baina argumentu berberak, diferentziari gabe, erabiltzen dira Japonian erromeroa saltzeko. Orduan, marketinga da. Eta honi marketinga ezin dioguin, ba, gure herriko rotondan baldin badago. Ez da sinisgarria. Nola, rotondako hori da, belar hori da, olako senda belarrona. Gehiago sinistuko dugu, Japoniatik ekarretako ez dakizete berde dela zoragarria, ez? Baita kosmetiko bezala ere, eta hori ez da hola. Erromeroa izan daitekelako te berde hori bezain ona, o gehiago. Orduan, hemen ere ba, lehen mituak aipatu ditut, ba, ikusten dezue hain ohikoa, hain ezaguna den landare bat, gu kultibatu dezakeguna oso eskerronekoa da, gauza oso gutxi behar du. Kasik ahazten baldin bazea behata zere hobeto, marke indartu ingo da, bai baratzen, bai lorontzietan, eta hau bai jan egin daitekela, oliotan beratu daiteke, milak lan egin daitezke honekin, baina infusioan hartuta, goizean adibidez, nik ba, beti nekatua bizidan jendeari esango nioke hartzeko. Badalako pizgarria, badatonikoa, buruko nekea dagoenean ere bai, antioxidatzailea da bereziki burmuinekoa. Eta batzuk kafea behar izateute goizean. Bueno, ba, justu kafeak sortzen duen oksidazio mota da ondoen tratatzen duen erromeroak. Eta hemen oso ondo egiten du bat txikori belarrakin. Txikori belarra eta erromeroa elkarrekin hartuta, adibidez, gibeleko antioxidatzaile izugarri ona da. Orduan, jende asko nekatua dago, oksidatzen ari dalako azkar, edo dagokiona baino lehenago. Eta justu neke hori kentzeko da oso ona. Orduan, batez ere tensio baixua dagoenean, eta
indar fisiko gutxi dagoenean ere, ba, antioxidatzaile interesgarria da. Odolaren mugimendu handia eragiten du. Orduan, bado jendea bat batean bombila pizten zaiona erromero hartzean. Orduan, ez da ezitantia delako inolare, baina odola mugiarazten du. Eta odola buruan mugiarazten badu, ba, hori igerria egiten da. Hemen, esan beharra daukat, sendabelarra paketea ireki erosten badezue, belardendan, ireki ez badauka usainik, bueltatu. Ez erosi hori. Ez badauka usainik, ez da erromeroa. Erromero zaharra izango da, edo lehortzeko teknika horretan radiazioa eman diote, edo ez dakit zer, baina erromeroak usaia uki behar du eta usaia hundia. Orduan, usaia hundia daukan erromero hartu. Bestela, ari zate gauza hila hartzen. Eta hemen ere, ba, ikusin behar da jatorria. Hau da, erromeroak izan beharko luke hemengoa, baina nik belarden da asko da nik ikusten dut txinati datorren sendabelarra. Azeri buztanak ikusi ditut eta erromeroak, ba, non ue, eta non ue begira hasi, eta, bueno, Txinak badu kontseilu erregulatzailea ekologikoan lan egiteko, baina ez dauka kolorerik, ez dauka usainik, ez dago bizirik hor. Orduan, erosten dezuenean eskatu egin behar da kalidadezkoa izatea. Eta hori niretzat bigarren aukera da, lehenengo aukera norberak kultibatzea delako, eta kasu honetan oso oso erresa da. Luzia Redondoko Ebasek baduka ikerketa bat, olioen oksidazioa nola atzeratzen duen erromeroak, erromero adaxka bat oliotan sartu, hemen Grezian o Italian izan zeatenako Mediterraneoan ezagutzen baldin badezu sukaldaritzako tradizio hori, ez? Botila politetan, olibolioetan erromeroa sartzea, bueno, ba, emakume horrek ikerketa bat egin du olio horri ze gertatzen zaion, eta ikusi ditu olio ezberdinak. Bueno, ba, olioen oksidazioa izugarri mantxotzen du. Ta, nik esango nizuke gure gorputzeko koipen oksidazioa kin gauza bera egiten dula. Orduan, bueno, ba, hor gibelaren lan badago, pankrearen lan badago, niretzat izugarri aportatu dezaken landare bada. Bere emaria handia da. Eta daukaguna da, hemen ere aurreritzia, ba, nola, ba, ugari egia dan eta ezagun egia, ba, etzaigu sinisgarria egiten, ez? Hain landare hona da nik, aldiz, kanpotik ekarritakoa, urrutiko intxaurroiek, ez? Gehiago gustatzen zaizkigu bertakoak baino. Eta hau, esango nuke, ba, epe luze batean har daitekela, aldiz astenia edo nekea badago. Burdina dauka, kuriosoa da, anemia ekartzen du neke hori, adibidez, ba, askok aipatzen jatela. Ba, erromeroa, bai olioari jarrita erabiltzen hasten dianean edo infusiotan, nekea gutxiago igartzen dutela, eta ikusten da burdin hori gorputza xurgatzen ari dela. Orduan, jatorri ezberdineko burdinak presente gotea ez dago gaizki, eta interesgarria da alde horretatik ere. Gero, berdeak dian gauzak jate baitugu, klorofila jatea da, eta klorofila jatea oso interesgarria da. Hori letxua jatea da, eskarola jatea da, ez da ezer berezia, baina sendabelarra jatea ere klorofila jatea da. Eta infusio asko klorofilatan aberatsak dira. Orduan, guk ba, ez dugu fotosintesirik egiten, baina klorofila ondo etortzen zaigu. Eta hori txikleentan menta zaporea zanez, ba, ez sendabelarren bidez, egin dezakegun ba, printzipio aktibo oso interesgarria da, baita ere antioxidatzaile moduan. Bueno, hurrengoa, ja, hurbildu behar dugu ja, bukatzen. Hurrengo honekin neuk neukan gaizki ulertua, San Juan Lorea, zukere bai ez, amaia? Bueno, Santio Lorea ipini dut, Iperikoa, hemen adiera ezberdina ditu, mila zulo ere bai, osto horiek, osto berdeak, fijatzen baseate, familia honetan badai daudelako lau edo bost mota, eta hau da balioterapeutikoa daukana. Osto berde hori, hau da perforatum, izen botanikoan Iperikun perforatum jartzen du, perforatum zer dago osto berde hori. Eta osto berde hori argitan ipintzen badezue ematen du orratz batekin nola zulatuta dagola. Osea, argia pasatzen da beste aldera. Gaur egun honekin produktu pila bat egiten dira, Prozac baino gehiago saltzen da Alemanian hau, eta bada antidepresibo arin bat. Esan adieta harina, ba, ikusten delako ez dala depresio guztietarako egokia. Ez da epe luzean hartu behar badan nik gomendatzen dut profesional batek zaintzea hori, batez ere ziurtatzeko egunero ari dela dosi jakin bat ematen, ez, gorputzari.
Baina egia da, tristurak edo melankoliak eta izaten dira, egun txar batzuk ez, tartean behin, batipat argia faltatzen hasten zaigunean. Bueno, ba, hor oso oso ideia ona da, lore honen infusio hartzea, lehortu eta oherakoan hartzea. Batez ere neguan da oherakoan aipatzen dut, ba, honek badulako sustantzia bat hiperizina, kontu zibile behar dugu hiperizinakin, hau da, nik bai infusioan hartu eta bai ukendua emango banu, eta gero eguzkitan ipini, gorputzean azalean mantxak ateratzen ditu. Eta ez da txantxa bat, badago jendea hori etzekina, eta azala hasi zaiona horrepain ez betetzen. Eta mantxa horiek gero batzutan oso zaila da tratatzea. Hori ebitatu dezakegu, neguan erabili, eta argirik ez dagoenean iluntzian erabilita, ez? Eta udan erabili beharko bagenu hartuta adibidez, ba, depresio bat tratatzeko, badaude produktuak justu hiperizina kendu indiotenak. Eta segitzen du hiperikoa izaten. Orduan hau, kanpo erabileran, olioa beratuta, ez dakit ikusi dezuen inoiz honen olioa, oliba oliotan jartzen da, lorea, bildu eta ni gomendatzen dut egun pare batean utzi ba, ezetasun hori galtzen, eta gero sartu oliotan, untzi batean, untzi hermetiko batean. Bueno, hori eguzkitan edukitzen badezute 40 egunean, oraindik ere egin daiteke, hori nik atzo moztu nun. Bueno, ba, eguzki asko ez dugu ikusi uda hontan, hori ere Euskal Herrian ez da beti kontrola dezakegun zerbait, eh? Baina 40 egunean bai, berotu beharko luke untziak, ba, hori maseratuta olioa gorria da, horren polena gorria da. Eta horren olioa erostera joaten bazeate, ba, 1 litroko botila txiki batek balio ditu 25 €, eh? Orduan, norberak egitea oso oso erresa da, eta olio hori oso erabilgarria da, analgesiko oso ona da. Kolpetarako balio du, eta balio du kolpea eta zauria dagoenean. Hau da, bizikletatik erori eta sekulako zauria egin dut, baina sekulako kolpea hartu dut. Orduan, hor hiperikoa oso ona da, hiperiko olioa. Eta adibidez arnika ez, jendeak arnikarekin dauka fede handia, baina zauriak daudenean ezin da arnikarik erabili. Eta hiperikoak hemen balio digu arnikak bezain ondo, eta esango nuke hobeto, eta erabil dezakegu bi kasu horietan, ez? Orduan, hau nire ustez bada gorputzeko eta arimako minentzat. Eta atentzioa ematen dit beti nun jaiotzen dan, eta da askotan oso oso adierazgarria da, hemendik aurrea fija zaitezte, mina egondan tokietan. Autoistripu bat egondanean da norbait hildanean, ni fijatzen naiz da, han urren urtean hiperikoa jaiotzen da. Eta urren urtean igualez, eh? Orduan, hiperikoa asko jaiotze bazaizu zure loretegian bapatian, edo zure baratzan, behira zazu nolak urtea uki dezun. Agian zuretzat jaiotzen ari da, hori, behar dezu. Eta atentzioa ematen dit, zenbat eta zenbat tokitan, eh? Adiez hor baizetako arma fabrikan, inoiz ikusi edan hiperiko gehien ikusi nun. Eta inoiz ikusi edaten haundiena eta ederrena, eta, bueno, kotxea goraino beteta ekarri nun da, alare hori hori ikusten zan, ez? Ba, behira arma fabrika bada, ez da, ba, jarroiak ite zituzten fabrika bat. Hildakoak egon dian tokietan ere, askotan, nik Arantzadik induzketa bat egiten dunean da, beti fijatzen naiz irudietan da, inguruan ez oso urruti badago hiperikoa. Orduan, badirudi gizakiaren minaren atzetik duala hori. Eta kolpentzat bezala zauriak isteko eta zauriak tratatzeko oso ona da. Orduan, inoiz badukazu zauria handi bat eta puntuak eta delikatua bada zauri hori, zirugia bat oso gogorra da gorputzaren zat, eh? Batez ere adiez protesiak jarri behar dianean, eta bueno, ba, hori bada botika oso hon bat. Eta oliotan beratu dezakegu, ukendu egin dezakegu, eta asko jaiotzen da Euskal Herrian. Orduan ez da zaila aurkitzea. Asko ikusten da errepide ondoan, autopista ondoan asko ikusten da. Orduan nik hemen ere gomendatuko nizueke orain loreu pasa eta berehala azitan egongo da. Bueno, ba, azi hori haizeak botako dutan bertan jaioko da. Orduan, azi horiek moztu landarea, eta eraman zazue zuen hortura, zuen lorategira, eta botan. Edo zu pasaizuan zoazen toki batean, bota, eta han urren urtean eukiko duzu. Ia ziur jaioko da. Orduan, bueno, ba, leku aldatu dezakezue.
Hau noski, aurretik hartzen baldin badira, botika psikiatrikoak ezin da hartu. Elkarrera gina oso ondia da. Eta honek, gibelari esaten da alako preferentzia hartzen du gibelean, ba beste botikak iten ditula bigarren lekuan utzi. Orduan, norbaitek hartzen badu ba, tensioantzat edo tiroideantzat botika edo beste edozein botika mota, ba, kontu ziperikoakin, ez dira ezkontzen ondo. Eta hor bai galdetu behar zaion medikuari edo aurkitu behar da moduren bat, ba, elkarreragin hori ez izateko txarra, bestela konturatu gabe ba, botika hori ez da ari lan egiten eta hiperikoak hor ba, susto bat eman aldigu. Bueno, kamamila lehortua daukat, joan den astean batutakoa. Kamamila, bai, irekin nahi bat zuen, usaitzeko. Jende asko dago traumatizatua, ez dakizuek horietako batzuk zeaten. Umetan amak edan araztesiolako eta geho botaka iten zuen da. Zenbat jendek daukan honekin bai, trauma handia eta gero hori dala medio ez du inoiz gehiago bizitzan infusio bat hartu. Nik hori asko ikusten dut. Bere intzat infusioa da hori eta da gaizki pasatzea. Orduan, bueno, ba, ze esango dugu. Horri ere prensa ona jarri beharko diogu. Hau berez, neurrian bildu behar dugu. Hemen ez da ilegala biltzea. Legea oso trampatia da. Puntu batean esaten du ezin dela bildu, beste batean esaten du bildu daitekela larrialdi egoeretarako. Orduan, bueno, guardak kargu hartze badizue esan larrialdi egoeretarako biltzen aizeatela. Gutxi, eskukada bat aizeatela biltzen. Eta asko bildu behar badezue, gomendatzen zuet saski hori gordetzea maleteroan edo, bai, isunak 600 eurokoak eta olakoak dira. Bai, hau esaten da, bildu behar dela ama Virginetik ama Virginera ikasi nuenik. Hori da abuztuak 15etik irailak 9ra, baina aldaketa klimatikoa dela medio, ba, ama Virginak mugitun beharko ditugu, porque hau lehenago ja loretan daukagu, Ia dena daukagu orain loretan lehenago. Badirudi negua ez dela behar bezin gogorra eta landareak ba, emozionatu egiten dira eta lehenago hasten dira loratzen. Orduan hau uztailean leku askotan ja loretan dago. Beste arau bat da, urrezko arau bat, ba, hau biltzen dezun tokian, tokitik barkatu itsasoa ikustea da ona. Hau da, itsasoa ikuste horrek, nunbait, altura esan nahi du baita, alturan biltzeak du zentzua. Eta familia hau zabala da, batzuk handiagoak dira, burua handiagoa dute, beste batzuk zapalagoak dira, dene daukate usaina, Eta dene daukate hau txama emelum da, baina izan arkazkiko hau, baina izan daiteke matrikaria, hau da, kamamilaren familia zabala da. Eta zuek menorkara juten baseate ikusiko dezute petalo txuri hori gabeko kamamila burua handi bat, ez? Horrek ere balio du. Santolina azken urtietan badabil biberoetan, landare mintegietan, da, Santolinak lan berdin egiten du, hau denak lengusinak dira. Orduan, bueno, erabil ditzakegu, Noski ez bagaude traumatizatuta. Traumatizatuta dagonari ez aldatu lorea, beste bat ez eman ez dezue lortuko. Ez da, ez tia botata ere, orduan hori zaila da. Kasu hortan, hobea da menta hartzea edo milorria hartzea, kamamila hartzea baino. Honekin zer egiten dugu ba, ahotik hasi eta uzkiraino gorputz liseriketako atal guztiak esaten da hoien baregarria dela. Baina baregarria da, hoiek baretu egiten ditu eta hoien batipat uzkurdura hoiek espasmoak geldiarazten ditu, jatekoa ondo ari bada liseritzen. Jatekoa ez bada ari ondo liseritzen, ba, adibidez, arraizopa jandezu eta etzegon oso egoera, etzegon oso ona, hau bada urdaila ustu, azkar ustu arazi ingo duna. Emetikoa da, eta emetikoa da vomitoa atera arazi egiten duna. Orduan, jendeak esate izunean jo eskenik ezin dut botaka egin, asko kostatzen zait, eta bueno, hori kamamila infusio bat hartzea da. Oso kargatua noski. Eta sofritu gabe botatzen da. Edaten ari zen bezala gora egiten dulako kolpeak, ez? Klaro, hori nahiko esperientzia traumatikoa da askorentzat. Orduan, bai, asko badukate honekin fijazioa handia, eta ez dira gai hartzeko. Gai baldin bazeate hartzeko, ba, azken, egon dela bi urteko ikerketa bat badago, gibeleko hainbat bakteria kendu egiten ditu, garbitu egiten du gibela justu bakterio ez, eta garbitzen du gauez hartuta. Egunez ez da hain eraginkorra. Eta
hau oso kuriosoa da. Ez dakite zergatik, baina ikerketetan emaitzako hiek izaten dira. Karga bakteriologikoa handia duna gibelean, hor tratamendua gauean bakarrik eginda, emaitza onak lortzen dira. Orduan, ba, hau ustet gure amonek bazekitela, oherakoan kamamila bat hartzen zutenean anis txorretoi bat botata, ez? Goxatzeko nunbait, ba, urte askoan hartu duen jende dago, urteak eta urteak kamamila hartzen. Eta ikusten duzu jende hau adaptatu egin dela kamamila hortara, baina kamamila horrek segitzen du zerbait egiten. Orduan, niretzat misterio bada, ba, askori buruko milak entzen dio, beste askok umore hobea daukate. Horrokan mutiko batek esaten zian, beak hau hartzen badu gauean, txintxoago portatzen dela gero. Eta, begira, berak konturatu egiten da, hori lasaitu egiten du nola bait, ez? Bueno, zerrenda oso luzea da. Eta nola hain arrunta dan, seguruzuek esperientzia bat baduke zuela kamamilakin. Nik bai esango dizueke, sobreko kamamila horiek ez hartzeko. Sobreko kamamila horiek, sobre zuria izan dadin, adibidez, kloro asko dauka. Eta sobrean barruan, kamamila daon ere zalantzan jartzen dut askotan. Orduan, bildu ezazue, honek eskatzen du belauniko jartzea. Orduan, eta eskatzen du oporretara ez jutea. Hau loretan dagoenean gu oporreta juteko itxura daukagulako. Orduan, makurtu, esaten da bere neurrian jarri, eta ez jun oporretara. Eta kamamila horrekin egin proba. Orduan, behar danean hartuko dugu noski aldarte txarra dukagunean, bai, baino, beira, gibela garritzeko badu jendea gauza arraroak hartzea ituna, ez dakit nungo algak eta, bueno, ba, kamamila bat hartuta gauetan gibelari asko laguntzen zaio, urdailari laguntzen zaio, behazunari, hau da, oso xumea da, baina oso eraginkorra izaten segitzen du. Eta ematen du bat, nola aspaldikoa dan da amonak hartzen zuen, ba, ez dala izango ainona, ez? Bueno, ba, fama ipini bertzaio berriz. Eta oliotan beratuta, lehen erromeroa aipatu duten bezala, ez? Beratuta ematen badezu de, ikusten da hainbat estafilokoko, zauri txarretan dauden estafilokoko asko, hiltzeko gai da kamamilan olioa. Eta hori ere interesgarria da. Badagoelako jendea azaleko arazo infekzio behin da berriz konpontzen ez dianak dituna, eta hori kamamila oliotan beratuta ipinita, ba, bada tratamendu eraginkor bat, eh? Orduan, bueno, ba, segiko dut defenditzen, kamamila. Bueno, eta azkeneko hau, azkeneko honekin, bueno, erromeroa pasa dugu. Ez dugu pasa erromeroa. Bueno, gero norbaiti gustatzen bazaio erromero hori edo beste dozein sendabelar hango aulkian daude eta eraman etxera. Bueno, honekin bai bukatuko dut. Hau, zorro batean ipini da, baina atera eta ikusi. Intxusa saukua, esango diozue askok, aztunpa bastanen eta plausta eta izen asko ditu, honek, orain hola dago, eta hau zuaixka da. Eta, bueno, honekin saioko naiz, ja, neka aurpegia dukazue batzuk eta azkar bukatzen. Ez da erresa, hau ikasle batek beti erronka botatzen zian da, aurten egin dut Donostian ekogunean 6 orduko ikastaro bat intxusari buruz, eta oraindik gaiak utzi nituen landu gabe. Orduan, intxusa da lorea, fruitua, eta bere azala, inoiz egin baldin badezu intxusan adarraren bigarren azala erabilita, bueno, ba, zuaiz guztia da medizinala. Nik Asturiasen emakume bat ezagutu nun, berak dena egiten zuen intxusakin. Hau kontzeptu hau badago, eta da kurandero de planta unika. Hau da, ni hori izango banitz, sendabelar bati buruz bakarrik hitz egingo nuke. Eta beak arro esaten zian berbena etzula ezagutzen. Beak dena intxusak egiten zula. Gauza zala jakitea, zenba gauza egin da nola. Orduan, hortaraino ematen du intxusak. Eta gero, bestaldean daukazu jendea esaten dizuna ez, baina hori pozointxua da, arbola hori. Eta hori behar da kendu, pozointxua dalako. Eta, klaro, hemen gauza bera esan behar dugu, pasmobelarra ere pozointxua da. Eta noski pozoina erabiltzen baldin badakit, bere neurrian, esan dugu neurria dela, benenoa neurriak iten du. Bueno, ba hemen gauza bera. Jakin behar dira hainbat datu honi buruzkoak, baina onurak ezagututa ikusten da hau bai dela benetako, ez dakit superalimentua, baina da superalimentua, superbotika eta superasko bata bestean atzetik. Guk hemen galduta ditugu hainbat tradizio, baina inglesak hontan oso honak dira reibindikatzen dituzte bereien tradizioak eta bereiek siropeak egiten dituzte, mermeladak egiten dituzte, osea bereiek oraindik
jangarrien artean daukate. Eta basatia da, ez da kultibatzen, eh? Orduan hau, ba, masustekin nahazten dute, sagarrakin nahazten dute, eta ikuste dituzu jaleak, bueno, Europa erdialdean ere bai, eh? Tradizio handia dago Eskandinavian, eta diko orain dela urte bete, Kanadatik egiten zian batek konsulta, ez Nova Yorketik barkatu, Kanadatik ekarritako produktu miragarri bat, izugarri ona, eta bueno, gaixotasun hau sendatuko zuna, eta zenitzen begiratzen, eta ale horiek zian. Eta zan, ale hori ez ditan fermentatuta. Orduan, horrik uste dituzuen ale horiek adibidez, beltzak bakarrik erabili, berdeak ez erabili. Eta moreako dudakoak baldin badia, alba da ez erabili horiek. Hau da, borrokain behar dezue zozoekin, eta beste txori batzuekin ale beltz horiek lortzeko. Orduan, ale beltz horiek dia, justu, ba, antibiriko handia, antibakterien handia, germen kopuru handi bat hiltzen dutenak, goxoa dago gainera. Orduan, hemen likoreak iteko tradizioa egon da, ba, horiek bozkatan nahi badezue, orujotan nahi badezue ipini, hemen egon da norbet patxarana egiten duna, ez? Ba, patxarana egiten dezuen bezalaxe egin, baina basaranak erabili ordez ipini intxusaren ale beltz horiek. Eta hori tintura bat da, da alkohol medizinal bat. Inbar dena da, mugitu botila. Egunero, mugitu. Eta iragazten dezuenean, beltz-beltza izango da. Bueno, ba, hori da, ardoaren industriak adibidez asko estimatzen duen gauz bat. Eta ardogile batek esan da, ardoak ditun kolore zoragarri horiek ez, etnologoek eta famatze dituztenak, ba, ze kolore biolazio politak ditun, hori dena intxusa da. Intxusan aleak emate izkio kolore horiek. Eta inoiz mermeladari botatze badiozu, antzemango diozu ardo kolorea hartzen dula. Eta usaina ere hortxe. Orduan, hau bada guk jakin gabe, industria alimentarioak eta ardoaren industriak erabiltzen duen zerbait, ba, aditibo moduan, ez? Orduan, zer egiten du ale honek eta lore honek batez ere? Hone lorea udaberre guztian egoten da, lore zuri bat, lore ederra, eh? Bueno, ba, lore horiek dauzkate bost legami mota, bost lebadura mota oso interesgarria dianak, txampaina egiten da horrekin. Eta oso txampain ona egiten da hori fermentatuta. Ez da aparteko ezer behar, eh? Azukrea, ura, klororik gabeko ura, eta fermentatzen abildade pixka bat, baina txampain on bat egiten da honen loreakin. Lore horiek tempuran jan daitezke, frigituta. Jende askok egiten ditu noski lehortu eta infusiotako jaso, eta hemen badago modu bat, esaten da, negu osoan hartu beharko litzatekela, intxusaren lorea, beroa sortarazteulako gorputzean, kalorifikoa da. Orduan, ba, ozberak dian pertsonentzat edo hotzakin, lanak izate dituzten entzat, ba, hau bada negu osoan har daiteken infusio bat. Taldi berean ikusten da esteetarako dala bereziki interesgarria, ba, legami horiengatik, eh? Bueno, orduan, bai lorea, bai alea, erabil ditzakegu. Ostoak ez dauka erabilerarik. Badakit, hainbat okitan ostoa erabil izan dela, baina animaliekin da erabil izan da. Eta hor, ez daude oso, ez dira oso ziurrak dauden lekukotzak eta datuak. Orduan, segurtasun nahi begiratuz, ba, lore lehorra oso segurua da infusiotarako, ale heldua beltza ere oso oso segurua da, hori lehortu indezakezu, eh? Eta lehortuta gaur egun infusio askotan dator. Eta ez gara konturatzen. Eta ematen dio masusta zaporea, usaina, eta, bueno, interesgarria da, antioksidatzaile oso ona da. Kolore beltz hori da, gure zainak berriro, arteriak eta zainak indartu ingo ditun zerbait, eh? Resveratrol famatua, esate dutenean ardoa edan behar dela, ez? Ardoa edatea ona dela. Bueno, ba, resveratrola honek 70 aldiz gehiago dauka mahatsak baino. Orduan, ardo eskasari botatzen zaio, gero esateko resveratrola daukala ardo horrek. Duan, hemen intxusi gabe bazlitzateke ardo beltza behintzat oso gona ingo. Eh? Eta hori ez da aitortzen. Behintzat bada jendeari etzaio gustatzen esatea, baina intxusa ikusten da ardo gintzan bezala, botika gintzan ere urrengo urteetan barkatu ez, tarria da. Urrengo urteetan marketing, ba, operazio indartxu bat egongo da, intxusa famatzeko. Ja, ikusten da estatu batuetatik badator, Kanadan, ba, arnaz aparatuko gaitzak tratatzeko eta ia magia eginez sendatzeko gomendatze dute.
100 mililitroko botileko $28 balio dute. Eta botila hori egiteko, inbar dituzue intxusa aleak bildu, beltzak, urakin tapatu, garbitu lehenengo, txortenak eta ez, hor ale beltz hortaz ari naiz, hori urakin tapatu, egosi bat eman, ez zu oso indartsuan, zu hasieran indartsu epini, gero jeitsi ordu erdi batean egosi, eta utzi hori oztu arte, bai? Bueno, ba, hori inbar dezue gero hau da lan egia esan nekagarria, horri haziak endu bertzaizkiolako. Orduan, txino bat, pasapure bat, edo iragazki metaliko bat inbar dezue estutu hori. Eta ateatzen da pulpa guztia, ateatzen da likido beltz-beltz bat. Bueno, ba, likido beltz hori berotu, eta neurri berean ez dia ipini. Eta hori nahastu, disolbatu. Eta daukazue edabe sirope bat, beltz-beltza, ba, frigorifikoan utzi behar dezuena, bestela horrek segiko du fermentatzen, eta gasa sortuko zaio, eta botella alertu indaiteke abisatzea izuet. Orduan ez utzi apalean, utzi hozgailuan, eta pixka bat edan da egunero, hori txupito bada, ba, benetako antzeman ingo diozue. Benetako bada, nik elixir bat esateiot, ba, ia gauza magikoak iteitulako. Bada sistema imunean indargarri hon bat. Eta ikusten da, analitikatan ikusten da, leukozitoak igotzen ari dala. Orduan, bueno, ba, bada, orain alea daukagula, negurako botika bat indezakegu honekin.